Ari. Ahí va. Mila esker. Zer da kafesnea? Ebakia. Eta azukrea badu? Ez, baina badukat. Bera... Zori... Zer, ez zaizu kafea gurtatu ez? Bueno, ba... Serio? Ez ne askorekin bada, bai? Ez zaizu kafea gurtatu ez. Lasai, edango dut nik. Urrengurako beste zerbait ekarri. Kurasan bat. Bai, noski. Txokolatarekin bada, hobe? Ordun, kuriositatez. Zer edaten dut zuzunko saltzeko? Segun. Segun? Segun ez, edango dut zerbait ez da? Bai. Zumoa. Zumoa, laranja, kiwi... Ez dakit, ba... Kolakaua. Kolakaua galletekin. Kolakaua galletekin. Zer dituzu, 12 urte gorka. A ber, kolakaua mundu guztiari gustatzen zaio. Helduak zaretela frogatzeko plazer hori galtzen badezute, zuentzat kalte. Ez da izango, ba, Peter Panien sindromea jota zaudela ez da. Peter zer? Zer da hori? Ba, gaztetxotako iturei ustea eta helduen jokabidei uko ditea. Ze santxorra darik? Helduen udalekuak egon barko liratekela uste duzu. Noski! Noski. Jatetxetan menu infantila askatzeko tentazioa izaten duzu. Ez? Bueno, kroketak baldin badaude, igual. Ez rek, ala handia. Ez dakit, ba? Errek da. Eta inauteritan Doraemon ez mazik binen, ez da? Bai. Uf! Uf zer! Ba, bete-betean errapatu zaitu eta. Esede! Ematen du urteak betetzarekin batera gauza batzuk egitari utzi bartzaiola. Ba, ni ez. Ni nahi zorrelakoa. Noski. Hain zara autonomoa. Eta kritikoa. Ba, bai. Artaldeak egiten duena imitatzen bizizarete denok. Espabilatu! Eta azkarra. Eta independientea. Frogoa gehiago nahi dituzu? Bota. Enaiz teliatoia egiten hasi. Bale. Ez dut alkandora kuadrodunik erosi. Enaiz jintoniketara pasa. Ez dut oraindik Erriosako bodegarik bisitatu. Kontuz? Eta sarrerak eskainita ere, enintzen Juan Berritxarraken bekeko kontzertuetara. Bueno, nahikoa da. Irautzaile gutxazera. Ba, komplejo hori gabe bizitzea irautzailea bada, bai. Joder. Zorain da gaztea zara, Maria. Baina ikasiko duzu. Gure barura begiratu behar dugu gehiago. Gure barne ahotsa entzun, Maria. Komplejo hori gabe bizi. Bizitza biegun dira. Eta bat lo pasatzen dugu, Maria. Gure ametsak borrokatu behar ditugu. Denbora da daukagun gauza bakarra, Maria. Sudurtuntan jartzen zegoen egin behar dugu, zoriontsu izan. Ja, horregatik kolakaua. Bai, hori da.